Kaixo, hemen nago berriz, Mikel Oñarin naiz, Forrest Gumpen lehengusu Euskalduna. Euskalduna, petoa. Hasi dut erronka, gogoratzen, korrika 19ko erronka. Atzo hasi nuen Urepelen. Arrasegun polita izan zen atzokoa. Jende pila bat bazen Urepelen. Denak korrika hasteko gogoz, denak konten. Jende haunitz zaundu nuen, arras majoa denak, Batzuk zautzen ninduten gainera. Gehienek errantzataten eroan indagola. Nola egin bar nuen Urepeletik Bilbora dena jarraian lasterka, korrika. Eta azaldu nien Forrest Gump nire lehengusuarekin erronka bat nuela. Gehienek kilometro bat edo 2 kilometro egin behar zituzten, batzuk gehiago. Eta nik, denak. Jende haunitzek animoak eman zizkidan, eta ni arras konten jarri nintzen. Arras jende majoa zagon atzo Urepelen. Ez dakiz zertaz jarri dioten Urepele izena. Atzo bederen epeltasuna ez, berotasuna zen nagusi. Ze polite, ze unkigarria izan zen dena. Arras gustora egon nintzen. Bertsolariek, kantariek, bazkarie, euskaldun pile bat bazen. Gauez ere, atxean korrika ibili gara, unek ez du geldiunerik. Eta politi izan da, bai. Batzutan, logalia, nekea eta nagusitu zen, baino segi. Pentsa, turismoa egiten nahi naiz. Donibane Garazi, Maule, Donapaleu, herri pile batetik pastu gara. Ta arras konten nago, Ika, hemen dago korrika. Utziko zaituztet, Ez da erresa, lasterritia eta solastia momentu berian. Eta atxankatzen hasi naiz. Berriz ere hemen izanen nauzue. Mikel Oñarin, Forrest Gumpen lehengusu Euskalduna. Euskalduna, petoa. Mikel Oñarin, Euskaldun. Ez du rimatzen, baina berdin du. Bihar gehiago.